Kaixo Garbera Aresti, hau bideoa da OBS dana screen recorder bat bideo grabaketa egiteko. OBS jarri egiten badot, tira, hortxe, hauze da, lehenengo ateratzen dana, eta noa, a ber, ea noan, eta hau primeran doa, egiten da nahiko ondo, orduan, deskargauko dot, installer, guardar archivo, bale, oso ondo, eta orduan oso txikia da, software librea da, orduan ikusi dozuen ez joan naz bere paginara, da orduan amentxe dago, ona banoa, da orduan sin mas, hau itxingo dut, ez dut behar zertarako, da hemetik joango naz, da esango diot baietz ejecutar como administrador, da bai. Da, welcome, bai, thank you very much. Next, agree, ta jaba dago, orduan. Finish. Bueno, itxiko dut. Bale, eta ikusten da zuenez, amentxe dago. Hemen, ez dakit. Hemen emango banioke iniciar la grabación. Hemen ez dago nesezer, ez dago ezer egiten. Orduan. Detengo, da orduan, hemen egin behar dana da agregar zeo zer, nahi doala ikusi edo, da orduan capturar monitor, da nahi doana capturar monitor, hause, bueno, ontxe ni badeko beste bat, baina abertze esaten dauen, hau, monitor 1, ikusiko dugu, ea dan, ontxe ikusiko dugu. Ta baietz dana, acepto, ta orduen, cuidado, hemen, honeke programak ezin daue lan egin aero badago aktibatuta, baina hain listoa direnez, sin mas, zu utzi egiten badio zu berak egingo daude desaktibatu. Eta orduan, pues eso, iniciar previsualización, hemen agertuko da, ikusten duzu zelan hemen dagoen, orduan nahiko ondo, eta orduan nahi izango banuke hau grabatu, detengo la previsualización, da orduan egin beharko niokena da iniciar grabación. Claro, zer gertatzen da, igual ez daukadala honik ondo grabatuta, orduan banoa ikustera ea dagoen ondo. Bale, da hemen da jarri egiten da konfigurazio ni badakit ez dala ongi egongo ze ja inbeste aldiz erratu nazenez, da hemen konfiguración de transmisión da agertu egiten da hemen transmisión en vivo egiten da belako programa honek streaming be, orduan. Da solo grabar archivo esango diot, da orduan hemen esaten da ruta del archivo, da ni jarri diot, atrape, hemen be agertu egiten dira beste lako batzuk, baina bakarrik atrapea jartzarekin fijatu zaitezte ean ondagoen, da bueno, bideosen, nik hemen daukat, bai, bideos, bueno, bale, da orduan, hau jarringo dute hemen, apliko, bai, bale, orduan, tira, apliko, eta orduen bideo, da hau ondo egiten da, personalizado, hau da daukadan monitorea, eta jazta. Da orduan, audio por defecto, dana dago ondo, orduan, acepto, eta orduan. Oraintxe egiten badot, hau, da ikusiko duzu zelan, inicio previsualización, bale. Hor daukazue, baina ezin da, zebes egin horrekin, orduan, lehenengo, kenduingo dot, eta orduan, inicio grabación, bale. Da orduan, hemen dago, ikusten duzuenez, hemen agertu da atrape, tira, ikusten da, bale? Da orduan, detengo grabación, bien, da orduan, beste bat egingo banuke, beste bat agertuko litzateke, ikusi duzue atrape 0 bat, bale ba. Orduan, pues eso, da orduan detengo, da horrela egon naiteke, hasta el fin del mundo, baina behitu, hemen da hau. Ikusi duzue atrape 0 bat, bale ba. Bale, hau izan da dana, espero dut argi geratzea, hau izan da erabilidodan beste programa bat dauena online, screencast omatik jarrita ez da recording eri eman, eta bere ala hasi egiten da. Ezberdintasuna da, honek ingo da hauzela 10 frame, bakarrik, 5 minutu bakarrik grabatu aldituzula, eta gainera ikusiko duzuenez editatutako bideoan hemen agertuko da beren izena dan hau. Aurrekoak, enkambio, egingo dauz 30 frame, da software librea dan da,
ez duzu izango inongo trabarik, igual eskatuko dizue alako pluginen bat edo nahi duela instalatu, baina esan danari baietz, eta primeran egingo da, eta ez duzu izango hemen izen hori publizista edo dana. Así que honegin eta jan jogur, agur Gabriela Esti.